Ea txibilduk gaurko egunean, bere bai gobernatzen ari garen udaletan eta baita ere gainontzeko udaletxeetan, e, gainontzeko udaletxeetara, udaletxeetara aldarrik apen bat eta kompromiso bat eramateko e, nola baita, e, e, bueno, kompromisoa bera hartu nahi dugu edo autu hartu nahi dugu gaurko egunean, hain zuzen ere klausulak sozialak esartzeko kompromisoa bultzatuko baitugu eta klausula sozial horien elburuak, e, zazpi, onoko zazpiak izango dira. Batetik, e, klausula sozial hoien helburuetako bat izango da udal langileen lan baldintzak bermatzea, alegia lan baldintzei dagozkion atalak zehaztea kontratazioa publikoak egiterakoa, Bigarrenik lan hitzarmenak errespetatzea, kasu askotan errespetatzen ez, dire, ez direlako, hirugarrenik lan segurua eta kalitatezko enplegua bermatzea, hirugarrenik ingurumen irizpideak, ziurtatzea, alegia ingurumenari dagozkion atalak ere kontratu publikoetan zehaztuak egotea, Euskararen presentzia bermatzeko, e, bueno, baita ere, baldintzak e, egotea, gizon eta makumen aukera berdintasuna sustatzeko proposamenak, proposamen zehatzak ere egotea kontratazio publikoetan, eta ez gaitasun fiziko eta psikologikoa dituzten personen presentzia ere bermatzeko atalak edo e, klausulak ere e, egotea. Beraz, zazpi helburu hoeekin gure helburu izango litzateke kontratazio publikoa hain zuzen ere erabiltzea, bai lan baldintzak hobetzeko, bai lan hitzarmenak errespetatzeko, bai lan segurua eta kalitatezko enplegoa bermatzeko, ingurumen irizpideak kontutan hartzeko, euskararen presentzia bultzatzeko, gizon eta emakumeen aukera berdintasuna babesteko eta ipatzen genuen bezala baita ere ezgaitasun fisiko eta psikologikoak dituzten personen presentzia lan munduan bermatzeko eta instituzio publikoetan ere bermatzeko. EH Bildu, koalizioan uste dugu klausula hauekin langileen oinarrizko baldintzak eta kalitatezko enplegua bultzatzeaz gain, bertako enpresei ere onura eragin eh, dakiekela eta oroar jendarte osoari ere onurak ekarri diezazkiekela. Zentzu horretan, udal instituzioetatik, bestelako politika bat aurrera eramatea ezinbestekoa da, krisialdi ekonomikoari orain, Horren arteko eskema askorekin apurtuz, egin bartzaiolako aurre, bestelako norabide batean, erabakiak hartuz eta prozesua bultzatuz egin behar diogulako aurre. Eta zentzu horretan, esaten dugun bezala, kontratu publikoak eta erosketa publiko justuak egitea bide horretan jorratzen dugun neurria da. Horregatik, eta aipatzen ari garen e, guztia martxan jartzeko, jadanik iragarri nahi dugu, erakunde publikoek kontratu eta erosketa publikoaren e, alorrean urratsak emateko garaia dela, <coughs> eta horregatik, abenduan zehar, e, ego euskal herriko udaletxe guztietan, mozio bate aurkeztuko dugu bi puntuetan oinarretuta. Batetik, udaletan kontratu eta erosketa publiko guztietan, indarrean dagoen legediak ematen dituen aukerak baliatuz, klausula sozialak txertatut aplikatzea, aipatu ditugun zazpi helburu hoiei begira, klausula sozialak txertatzea eta aplikatzen astea. Eta bigarrenik, udaletan, aipatuako klausula horien lanketa aipatu ditugun helburu hoiek klausula hoietan nola zehaztu behar diren denen artean adosteko, beraz horren lanketa garapen eta jarraipenerako konpromisoa hartzea eta beharrezko abalitz helburu hori duen lantalde bat sortuz eta dagokion e, batzordera proposamen zehatza bideratuz. Horixe beraz Abenduan zehar hartuko dugune ekimena eta esaten genuen bezala, helburu bakar e, batekin baina era berean oso e, garrantzitsua izan deitekena. eta da kontratazio publikoa hain zuzen ere bestelako eredu sozial eta ekonomiko baten norabidean jartzea.